Hala, hau gure esala da ergometruak, fosua, makina. Eta beste erremini, igual ditxarra ete malin badu, da izia da hotz asko, hemen tokatza orduak sartzia. Hemen bastante ordu sartzitugu. Normalian arratzaldeko saio dira? Bai, da. Arratzaldean edo... Hemen behar. Ia jarratzaldean. Unibertsian jumanen hori dugu, hemen... bete ordu terdi bat sartzea tokatzea beti. Gune olako matxaka da jota gero, unibertsitatea zeiterritan... Bidetzeko gulakit? Gutxi, baina jo nimers... Egia esan ikasketa gitzea bestaldetik gustatzen zaiz. Asko distraitzea piragüismoa mundutik. Estela, ez bainun beste zer egingo, gure buelta gehi emango nion, egun guztia piragüismoa pentsatzen, eta, universitatea joan berrak, azterketak, klasekideekin geratu lan egiteko, asko distraitzei, eta gine esan piragüismoak ere lagundu ditei, asko garbi joguten naiz. Entrenatzea, gogo gehiokin, distraigo, nik uste den guztien piragüismoataz pentsatzen ibiltzea kontraprosuentia dela, da, ondo tortzea eta bai, universitatea jutia. Hose egire kapitea? Bai, egin ikusten bezala, hemen bizi naiz, kuarto beharra, egia esan, ondila, toki asko, kumulona, ikasteko tokila, oiona, hemen pasatzen ditut. Denbo asko. Bintzat ikusten dek, alia... Dala, bufanda... Mira, bai. 6 urte amaten ekin, hasi bati 16 urte egin jakarri nun, da hortxe joa. Europeo, Trasona... Campeonato del Mundo Junior, Juegos del Mediterráneo... Italia... Bai, enarreba somenak institutuakin Londresean juntzan lau bat egun, Londres ikustea da inglesa pixka praktikatzea, eta han zion bitartean niretaz akordatu esan. Eta han nekarri zizkian bi autobus, esan ez, ni juten nintzen aurten gaudan, eta joko ninbetekotan parte hartzen nun. Habe surtiak hartu didaten, da han izaten naizen, da beste pare bat ekartzen zizkioten nik bueltan. Ikusten zuen bezala, eritxe gara San Juan urtegira. Eta, bagoa zuretan entrenatzea, da, zuek ikusteko zuen entrenamentu bat. Ikusten zuen bezala broma da, hemen ezin da entrenatu, ez da hoia tokidikan. Eta, gero bai jungo gala ikustea gure benetako urtegia, eta bertan ikusiko zuen nola entrenatzen dugu bertatikan. Zer ematen dek? Gepesia. Velocidad, palada, denboa. Pulsometro pulsasi, igual. Paladak ere kontatzen bizi? Bai. Hala, txabal. Bastik. Venga, egarte. Egarte. 5... Klasifikazio asuntua, banekin urtea zeretik oso zai izango zala. Ze kabata, azkenean kabata da probaik zaiena da. Herrialde guztietako onenak kabatan bila doaz. Eta, ni hortan abin, aurrena Espainian mailan plazera hasi behar dut. Baina, nik uste dut asuntua ongo dela Francisco Cubeles da nire artean. Eta, nik uste nire aukera baitutela. Eta, apirila aukera izango jatak eta frogak. Baina Espainia mailan plaza urtu ezkio, gero preolimpiko izango da maiatzean. Eta hor ere kontu ez da erresa izango, bi plaza bakarri daude herrialde guztientzat, eta